inoz zuk dakizula bate batek barkamena, bueno, ez dino pertsona bate, baina instituzio batetik, ba, bueno, zure ne bakartzen egotearen, beste bi ne bakartzen egotearen, eta inok eskatu dut zue, edo zerbait egin jabe zuen edo... Ez da, bueno, ez. Dena uste jarretan gotzi nien, a ber, parroko etorri barri joan esan duten, a ber, hori egin joko, berra ustien, porta mazortzen torzen, ba, klaro, orduan esan, ba, dana itxike, dana presinte dute, emultie, zer eta, da oso bitxi izutzen gindu zen, bekera garrasko informie moban, zer. Horrega bat dira. Hau da. Aldeko informie, ez da? Zuen aldeko informie. Bueno, haitxen aldeko, eh. Ba, zer esan, kasi-kasi fundador pintia bien, zara, del Partido Nacionalista Basko, eta denunzitzen. Da, propaganda hundi zeitxabala, bai barberi zean, eta ez da, ez da, ez da, ez da, bueno, dato batzuk ikera gara zen, eta gero, abadin informien, bera, bi pintxeban, ez ez, bera, are partidu barik, abertzale izin arren, familiz ere egitzu zela esku, eta dutxo non reu zala, eta... Ez alen eukin problema izurin aiteko, Hola, problema hundirik. Bos mile... Bos mile pesta orduan asko zan. Eta gero hiru hile beti da nahi txike. Nahi, niko ikarra zan. Bai, Eta, a ber, kartzela. Trabajadoritan, ez dira sortu. Errez esaten da. Kontatzerakoen, bizi dira. Baina, aurrera urte.